Aocha.info. Bueno, berriz ere kalera atera gara, berriz ere mobilizatzeko deia egin dugu. Eserialdiarekin gainera, eserialdi honekin nolabaiteko protesta bat egin nahi dugu, gure haserrea adierazi nahi dugu, sufrimenduari, salbuespen egoerari, urrunketari, eskubide urraketei eta estatuen mendeku goseari nolabaitere planto egiteko erabaki dugu eserialdi hau egitea. Baina aldi berean altxatuko gara baita ere, altxatuko gara herri bat martxan, herri bat mugimenduan adierazi nahi dugulako, ez? Eta bidea egin nahi dugulako, bidea preso ieslari eta deportatu guztiak etxeratuko duen bidea egin nahi dugulako. Esan dugu azken hilabeteetan, esan izan dugu espetxetako egoera pandemiaren alarma egoeraren ondorioz gogortu egin dela eta aipatu izan dugu kasu askotan salbuespenezko egoera honek baita ere estremoetara eraman duela askotan presoen eta senideen egoera, ez? Estatuek salbuespenezko neurriekin amaitzeko exigitzen dugu, beharrezkoa da neurri horiek indargabetzea eta norabide horretan guri dagokigu bultza egitea, ez? Guri dagokigu indarra egitea aktibazio sozialaren bidez eta hortaz gizarteari, jendarteari esaten dioguna da altxa gaitezen, izan gaitezen preso ieslari eta deportatuak etxeratuko dituen bidearen parte eta ekar ditzagun behingoz denak etxera. Aucha punto.